Ene segurako aitonak ogia behar zuenean, Kastilara joaten zen jornalaritzara, morrointzara. Ene segurako aitonak ogia behar zuenean, Kastilara joaten zen jornalaritzara, morrointzara. Bere igitaia treberen eta komentzen bai hori bai. 10 haur zituen gozez etxean bai hori bai. Kastilako jornalariek ogia nahi dutenean, goi herrira jiten dira jornalaritzara, fabriketara. Kastilako jornalariek ogia nahi dutenean, goi herrira jiten dira jornalaritzara, fabriketara. Kanpokoak bizkorrak omen dira peontzan bai hori bai. 11 haur badute gozez etxean bai hori bai. Kastilako soroen eta goi herriko tximinien, ene aitonak eta kastillanoak jabe bazten ezan. Euren aurren asean ez luteke ies gehiagorik ikusiko, ez Kastillan ez seguran, ez Kastillan ez seguran bai, hori bai bai.